Nik erabaki nahi dut emakume bezala, edo boiera bezala, edo trans bezala, edo gazte bezala, edo migrantea banitz, migrante bezala, aske izan eta aske sentitu ahal izateko herri hontan, ez? Lurralde hontan. Naziotasuna askoz lotuagoa dago identitateari, eta oso importantea da, baina erabakitzeko eskubideak emate dizu aukera herritar guztientzat eskubide guztiak planteatzeko, eta eskema horretan, ejerzizio horretan, gizarte bat, nazio bat, herri bat, hobetu egiten da, hobeagoa da. Baldin eta bere herritarrak hobeto tratatzen baldin baditu, eta herritar horiek guztiak berdin, eskubideen aldetik, eta guztiak heldu bezala tratatzen baldin baditu. Tanto a nivel personal como colectivo es imprescindible porque la energía es un bien básico que nos afecta de tantas maneras que el hecho de no poder decidir cómo gestionarla y cómo tenemos acceso nos va a hacer que no tengamos capacidad para decidir en otros muchos sentidos. Eta lurra gure etxea bezalakoa da. Etxea. Orduan, gu etxean erabakitzen dugu, ez? Erabaki behar dugu, gainera eske beti erabakitzeko daude, gauza pila bat daude erabakitzeko. Orduan etxean hori, ez? Nork egin, norekin, nolak, lurrari dagokiona gauza bera. Ya sabemos que en el año 2019 todos los pensionistas van a sufrir un recorte del 20%. Esto ya incurre en una irregresividad de la cuantía de las pensiones que ya son muy bajas en el Estado español, que nos parece intolerable y que por lo tanto vamos a intentar combatir. Esas son las razones troncales que justifican la reivindicación de un marco propio para gestionar nuestro sistema público de pensiones. Horrek eskatzen duna da, edozein jendarte eredu eraikitzeko ezinbestekoa Bizkarrezurradean lan harremanak eta babes sozial eredua hemen erabakitzea, lan harremanetarako eta babes sozialerako euskal esparrua eraikitzeko bitarteko juridiko eta politikoak izateana, eta gaur egun, egia esan, indarrean dauden marko juridiko politikoek ez dute hori bermatzen, ez? Ez daukagu eskuduntzarik ez enplegu gaietan eta ez da ere babes sozial sistema gaietan. Hizkuntzaren esparruan bereziki, nahi dagokian esparru honetan, nahi dut erabaki nik eta beste batzuk ere erabakitzea euskararen alde itea, hain zuzen ere euskaraz bizitzea izan daila gerozta autu zabalagoa, gerozta autu atseginagoa, errezagoa, baldintza egokitan itenan autu bat. Nik uste dut azpimarratu beharko liratekeela ongizatearekin, gure bizi baldintzekin zerikusia dauzkaten arrazoiak asko direlako. Azken finean, erabakitzeko ahalmenak esan nahiko luke gure herriak badauzkala tresnak bere politika ekonomikoak egiteko. Eta esaten dugunean, izan daiteke, ze beza nahi dugun, hau da, IVA, ze mailetan nahi dugun, ze pentsioak nahi ditugun, ze adinetan. Zenbat mediku irakasle nahi ditugun. Gaur egun aldagai guztien gain guk ez daukagu erabakitzeko ahalmenik. Creo que es necesario, si queremos de verdad afianzar nuestro derecho a la alimentación, que es un derecho básico, un derecho humano, tener capacidad como ciudadanía, como personas que consumimos alimentos día a día, en tomar decisiones al respecto. Gu jendezea hobeto bizitzeko, ez? Eskolak hobeak izateko, bertako langileek lan baldintza hobeak izan ditzaten, gauza bera osasungintzarekin, eduki ditzagun letra larriz funtzionatuko duten unibertsitateak eta orkestra sinfonikoak eta kultur elkarteek nahi dituzten samba dantzatua da zortzikoak, instalazio onak izan ditzatela. Gizarte edo jendarte oso batean bizitzeak esan nahi du gure garapen ereduaz erabaki behar dugula oso. Eta ez dago airean egiten den garapen eredurik. Garapen guztiek, jatorrenek ere, beti lurraldearen gainean egiten dira. Eta ni lurraldearekin lotzen dut. Lurralde barik, agian lurraldetasuna bai, baina garapen eredu are gehiago jatorririk ez dago, behintzat gure esku dagoena. Eta ez ahaztu, etorkizunean edozen herri
neurri baten gitzienez, izango da bere unibertsitatea dana. Unibertsitate nola, herria hala, horregaitik erabaki nahi dut. Gizartearekin lotutako hezkuntza nahi dudalako, baina gizartea eraldatzen lagunduko duen hezkuntza publikoa ere defendatzen dodalako. Batez ere, Euskal Herria sujeto politiko bezala onartu edo aitortu behar baldin bada, bere memoria eragitzeko eskubidea daukalako. Alde batetik, isilarazi diren historia guzti horiek eta indarkeria guzti horiek argitara emateko, ezagutarazteko, eta beste alde batetik erabakitzeko gure artean, nahiz eta eztabaida gogorra izan eta zaila, gure artean erabakitzeko ze eredu mota nahi dugun, ze memoria mota nahi dugun eraiki. Herri baten parte naizelago eta herritar gisa gure eskubidea delako erabakitzea. Eta ez bakarrik gauza handiak, baina uste dut gauza handiak eta txikiak eta luze zabalean erabakitzen ikasi behar dugula eta erabakitzeko gaitasun hori eta modu hori praktikan jarri behar dugula. Eta hori dela azken finean demokrazia demokratikoago egiteko modua eta kultura politiko berri bat sortzeko modua. Eta aldiz orain nik uste dut alde batetik datozen herrialde berri eta emergentea diren horiek direla eta beste aldetik gu Espainiaren orokortasun hortan sartuta daudenez, hor indar asko galtzen ari garela. Eta horregatik gure eskuen barko luke, behintzat erabakitzeko eskubide hori izatea. Gero ondo erabaki edo ez, hurrengo pausoa izango da, baina erabakitzea behintzat bai.